Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, badakizu ezer, astelenak igande berriak dira. Gaur igande kutsua du egunak. Eta igandeak zer dira orduan? Eguzkiak gurtzeko eguna. Gaurko egunez, 321. urtean, Konstantino enperadore erromatarrak esan zuen eguzkia gurtzeko eguna igandea zela, eta ez larunbata tradizio juduak zioenaren aurka. Atzo eguzkia eskutatuta egontzen ba, ez kenuen gurtzeko aukera gehiagirik izan. Egia da. Sunday morning rain is falling. Still some colors share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I am in. But things just get so crazy living life gets hard to do. Tira, eguzkia gurtzeko modu asko daude. Adibidez deskantzatzea, nik gustora botan un siesta. Bueno, edo deskantsatu ordez, kirola egitea. Atzo, 6.000 emakume inguru korri egiteko elkartu ginen 32. Lilatoian. Batzuk handbike modalitatean eta besteak korrika edo oinez. 5 kilometroko ibilbidea egin zuten milaka emakumek. Azkarrena, Aratz Rodríguez Bilbao izan zen. Iaz, osasun egoeraren ondorioz, lilatoia ezin izan genuen ohiko moduan egin. Lilatoi virtuala izan zen, 2021koa, aplikazio baten bitartez. Bakoitzak bere herrian korri egin zezan. Atzo ordea, betiko eredura itzuli zen lilatoia. Eta berdintasunaren alde elkarrekin korri egin genuen. Zoragarria izan zen. Brometa Gogoratu zazue Gazorotena Gaur ordea goiurik agujeta ditu. Eta igande koloreko astelen honetarako plan lasai eskatu duzu, ezta? Bai. Eta horregatik, gaur bigarren kafeko laborategia museo bilakatu dugu. Ongi etorri bigarren kafeko erakusketara. Gaurko egunez jaio zen Piet Mondrian, herbeheretar margolaria. Destil mugimenduaren testu inguruan, Mondrianek abstrakzio geometrikoaren norabidea markatu zuen eta kulturaren aldaketa izugarri eragin zuen lehen mundu gerraren ostean. Memoria kolektiboan, Piet Mondrian bere lauki ezagunekin erlazionatzen dugu, gorri zurdinez eta horiz osatutako lauki zuzenekin, hain zuzen ere. Agian ikuspegi erredukzionista xamarra da hori, naiz eta onartu behar dugun, bere estetika geometrikoaren inpaktuak eragin handia izan duela artean, diseinuan, arkitekturan, grafismoan eta baita modan ere. Neoplastizismoaren bultzatzailea Piet Mondrian abangoardiaren funtsezko figura izan zen. Hizkuntza berri baten sortzailea mundu modernoaren bilakaerarekin bat zetorrena. Abstrakzio hutserako bere bidea 20. mendeko artearen historiako esperientzia pertsonal eredugarri eta paregabearen emaitza da. The black lines accentuate the shape of you. We'd listen to cassettes of your enemy hits. Go sneaking up the dark with your cigarettes. Our time was cut short at 17. It's left me wondering what might have been. But I've got a picture. Mondriaren bizitzako pertsona garrantzitsu bat gaurko egunez hiltzen. Gaurko egunez, Theo van Doensburg, herberetar margolari, olerkari eta arkitektoa hiltzen. Destil taldearen sortzailea eta lidera izan zena. Hasieran bere inspirazio iturri nagusia Van Gogh izan zen, baina 1913an Kandinskiren Rukblik
irakurri zuen eta estilo espiritualago batera aldatu zen. 1915 Mondrianen obra ezagutu zuen eta txundituta geratu zen. Handik gutxira, The Still aldizkaria sortu zuen. Mondrianen lanak asimetria, inprimazio zuriko eremu handiak, oinarrizko koloretako blokeak eta lerro vertikal eta horizontaletako erretikula izan zituen ezaugarri. Van Doesburgek iradokizion bere konposizioei mugimendu handiago emango ziela lerro diagonalaren sarrerarekin. Baina Mondriani ez zitzaion gustatu eta haserretu egin ziren. Hala ere, esatuen dute handik urte batzuetara adiskidatu egin zirela berriro. Aski duzu adiskide aldean dela sentitzea, bizi modua lagunarekin dastatzea, berbaz eta burua zaruntzago sentitzean. Erakusketarekin jarraitzen badugu, Alejandro Oterorekin ingo dugu topo. Gaurko egunez jaio zen Caracasen, venezuelar pintore eta eskultore izan zen, arte zinetikoaren aitzindaria Venezuelan. Arte zinetikoa, artelanaren mugimendua elementu plastiko nagusitzat erabiltzen duen joera da. Pintura eta eskultura garaikidearen tendentzia artistikoetako bat da, mugimenduaren estetikan oinarritzen dena. 1955 bere lehenengo kolorritmoa egin zuen, argiaren eta espazioaren azterketa alderik alde zerrenda paraleloez zeharkatutako ohol luzeen bidez. Urte hartatik aurrera, zenbait arkitektura proiektutan lan egin zuen eta 1958an pintura sari nazionala irabazi zuen bere kolorritmo hietako batekin. La disidencia de las máquinas taldeak abesti bat eskaini zien kolorritmo, Entzun. Eskulturarekin jarraituko dugu. Gaurko egunez jaio baitzen Sir Eduardo Luigi Paolozzi, eskoziar eskultorea, pop art delakoaren aitzindarietako bat izan zen. Paolozzi Independent Group taldearen sortzailea izan zen, pop art mugimendu britainiarren aitzindaria izan zena, baina askoz lehenago 1947an I Was a Rich Man's Plaything kolaxa egin zuen, eta esaten dute hori dela benetan pop artaren lehen pieza. Abanguardiatik edanez, Paolotzik ia automatikoki kolaxak eraikitzearen aldeko apustu egin zuen. Oso espontaneoak, liburu herrikoiekin, komikiekin, postalekin, aldizkarietako iragarkiekin eta besterekin egindakoak. Eta erakusketa amaitzeko bertako artisten gela dugu. Gaurko egunez jaio zen Aitor Ruiz de Egino, artista hernaniarra. Bere lanean eskulturak eta pinturak nabarmentzen dira batik bat, baina garaikurrak eta zinema, museo naiz etxebizitzarako diseinuak ere egin izan ditu. Gainera, 3D inprimatzaileekin oso ondo moldatzen da. Berak egin zituen Handia filmerako por hispaneko harri megalitikoen diseinua, erikuntza eta muntaia ere. Gaurkoan zinemaz ere arituko gara. Gure museoan Aitor helduaien dator eta Menditurren 12. edizioa aurkeztuko digu. Eta artearekin jarraituta, gaur hasiko da Loraldia, Bilbon, Loraldia Festivala, eta horregatik itzengo dugu Amaia Ozerinekin. Eta Idoia Davila Uzkudunek, astelenero bezala, puri-purian dauden telesai eta pelikulak aurkeztuko dizkigu. Beraz, ongi etorri bigarren kafeko museora, markatu. Gozatu erakusketaz. Martxoak zazpi ditu eta igande kutsua duen astelena da.
zuekin koreografia guztiz ikasita, Julen Goikoetxea Orbegozo. Arratsaldeon. Eta koreografia ikasita baina erdipurdi egin duena, Amaia Resende egiduz. Baina, bueno, hoi gezurra. Kaixo. Eta ni Goiuri zeizaran dienaz. Ba, esan bezala, uien, Oh, Ara? Ui, kobazulo batean nago. Zer gertatu da? Segundu bat. Uien, nik esango nuke... Bai, nik ere hori esango nuke Amaia. Ah, bale. Bai, arrazoi dezu. Eta orain? Ja ez dut esango. Orain ondo. Atera naiz kobazulotik! Astelena da eta horrelako gauzak gertatzen dira. Ze esan dudan bezala, eske, eliteko atleta bai naiz. Atzo Lilatoian korri egin nuen bizitan lehenengo aldiz eta alaxia sentitzen naiz. Bigarren kafeak 352 du gaur, arratsaldeak 4:13 eta hemen gaude prest, gure maite dutak zuekin elkar banatzeko. Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, no sé qué estrellas son estas. Eta gaur ni hasiko naiz. Vale. Abesti hau aukeratu dut Luis Eduardo Auteren Alalba, ze egun hauetan Ukraina eta Rusiako gatazkaren informazioan igerian nenbilela, konturatu nintzen une oro abesti hau etortzen zitzaidala burura. Eta abestian aipatzen du gau luzearen ondoren gau luzeagoak iritsiko direla eta pixkat sentsazio hori daukat albistak irakurtzen ditudanean, analisiak irakurtzen ditudanean. Aitortu behar dizuet gaindosi pixka bat ere badudala eta hasten naizela irakurtzen eta ez dut gelditu nahi, baina irakurtzen dut txio bat eta txio horren erantzuna irakurtzen dut eta erantzun horren erantzuna eta horrek bidaltzen hau bestena baita eta azkenean buruak eztanda egiten dit eta urrundu egin behar naiz pixka bat. Eta abesti hau daukat buruan denbora guztian, beraz, abesti hau nire maite duta. Los hijos que no tuvimos se esconden en las cloacas. Eta zure Amaia? Nerea, pixka bat alaiagoa da, baina ez da ezer berezirik. Asteburu honetan plan bat egin dut lagun batzuekin, eta Madrilera jo naiz asteburu pasa. Eta besterik gabe nire maite duta da, asteburua bera, nire lagun hauek, gure artean dakagun harremana, sortzen dugun eremu eta
giroa eta gure arteko zaintza hori. Eta egunero daukat beraiekin harreman hau, beraz benetan ez da ezer berezia, baina asteburu honetan lezotik kanpo izan da eta jarraitu dugu berdin. Beraz, nire gaurko maite duta, beraientzat. Begira, Gorka Santestebanek hemen txatean bere maite duta bidali digu, eta zurearen hildotik da. Dio, nik maite dut nire kuadrilla. Zenbat opari jaso genituen nire bokoteak eta nik jatorra izango naiz orduan, ezta? Noski, Gorka, noski jatorra zehala, baina opariak ez ditugu behar zuri jatorra zarela esateko. Van extendiendo sus alas, no te destroza, amor mío. Eta zuk, Julen? Bueno, nik maite dut, eta ez dut maite biak nastuko ditut. Ez da beste munduko zerrenaiko azaleko gauza da, baina tira. Ez dut maite jendeak behar baino gehiago hitz egiten duenean. Nolabait azalduko dut, hau da. Besteen kontuak direnean, lasai ederrean hitz egiten da, askori jakin gabe, nik uste axola ere ez diola jende askori gehiegi axola besteen gandik ari denean, baina gero norberaren etxeko kontua direnean, aldela inorkez gauza jakitea, eta inorkez ez da horren inguruan hitz egin. Ez da bezer larriaren inguru, baizik eta, badakizu inauteriak izan dira, espero zen, egunotan ere ikusi dugu ez, COVID kasu inguruan gora egingo tezuten, eta ez zuten egingo, kontua da kuadrillako batek, tokatu egin zaio, positibo eman du. Eta asteburu honetan, kalean elkartu nahi zen jende askok, ibiliko zineten, eta bat, eta beste, eta azkenean horrekin gogaituta bukatu dut, baina horrek ondorioz, maite duta da, ezagutu dudala edo ikusteko aukera izan dudala orain arte ikusi gabe neukan ikuskizun bat, lagun horrek sarrerak zituelako bertara joateko, berak ezin izan duelako joan, eta sarrerak eman zizkidalako, bertan estirando el txikle izeneko ikuskizuna, badakizuek ezagutzen duzula. Nik ere entzuna banuen, gehiegi ez nuen jarraitzen, egia esango dut, baina larumatean kursalen ikusteko aukera izan genuen, eta benetan ikuskizun aparta, guztiz gomendagarria. Bertan zegoen bat, Mikel Lakaso entzuten egongo da, ez zuen arratsalde ederra pasa, ze pixka bat estu ere hartu zuten, baina horixe, maite ez duta eta maite duta nola baitire lotuta. Eta zure lagun hori, COVID hartu duena, etxean egongo da oraindik? Etxean dago. Animo, zuretzat, lagun. We found our place on the branch of an old gum tree. Baina entzulei egia esango diogu. Gure gonbidatua dagoeneko hemen dago, beraz galdetuko diogu bere maite duta. Bai, ez da. Guzti galdetzen diogu, beraz, berar ez da libratuko. Eta gainera gaur, sekretu da edo esan daiteke? Esan daiteke. Ez da zerbait txarra balitz ere, ez da? Ez da bat ere... Batzu etzaile gustatzen. Ez da bat ere txarra, baina... Ez esatea baizik eta gertaera bere etzaile gustatzen, baina... Bale, berari galdetuko diogu. Arratsaldeon Aitor heldu haien. Hola, zan amaseik kantatzen zuen ura. Bai, nahi dut. Etxean, muixu. Bai. Esan daiteke? Askatu, be free. Zorionak! Urte askotarago, Aitor. Eskerrik asko. Pentsatu duzu nola ospatu? Naiz, dagoeneko. Dagoeneko? Bai. Bueno, atzo hasi genuen, familia artean babarrun jan eder bat egite din. Eta gaur goizen bida, ez ustean, goez... lan itxurako grixamarra izan bartzuena, alako batean zer da, lagun oso min batekin, maite duen lagun batekin, aralarren bukatu dut, eskiatzen. Joio, zoragarria. Begira. Eskia pixa guzti diteu, elur pixkat badao, petxar bat badao, eta aitzaki hortan, antxe, ordu pare inditeu, eta, bete eta. Jo. Bizileik, Hori da beraz zure maite duta? Bai, gaur papate konpotatzeko, bai. Eta begira, gainatzen utziko jaze beste bat. Bai, maite dut, jata zer, eta bain, zue irurokin adoz, baina bereziki utzi dauz esaten Julenekin, makina bat ordu mikroburran elkarrekin konpartitutakoaga, eta atze berrize egoera hontan elkarri ikustia, jaka. Plazer, Aitor. Ole. Zoragarria. We felt the sun as it burned upon our skin. These memories will stay with me.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Baina guzugu Aitor gonbidatu bere urte betetzea ospatzeko. Hori baita ere, bai. Oso aproposa da, baina aitzakia bat badugu. Bai, eta aitzaki nik uste potolo eta polita gainera. Izan ere, mendiarekin eta abenturarekin loturiko zinema hartaz duen Mendi Film Festival nazioarteko jaialdiaren atali biltaria da Menditur. Gaur bihar eta etzi, 12. izango da Menditur Tolosako Leidor antzokian, eta Bilbon abenduan ospatu zen jaialdian parte hartu zuten 7 pelikula eskainiko dira 3 egunetan, eta horietatik 6 jaialdian, festivalean, sariren bat jaso zuten. Beraz, esan daiteke, uztako produkturik onenekin osaturiko eskaintzaz gozatu ahal izango dela gaur bihar eta etzi 7 aurrera esan bezala, Leidor aretoan. Mendiko, abenturazko, muturreko kiroletako eta naturako pelikula zoragarriek osatuko dute Tolosako programazioa. Guztiak dira obra gomendagarriak, mendizalentzat, zinemazalentzat eta baita publiko zabalarentzat ere. Eta pelikulein proiektzio ez gain, berauetako protagonistak ere bilduko dira Tolosako Menditur honetara. Besteren artean, biharkoari begira, mendiak 1976 arrakastatxoaren izenean, Gregorio Ariz euskal alpinista intzindaria, eta Luis Arrieta, Dani Burgi eta Jesus Iriarte zuzendari nafarrak ere bertan izango dira. Menditurri buruz hitz egiteko eta bertako eskaintzaren inguruan gure entzulei amua botatzeko asmoz, Mendi Filmeko ordezkaria den Aitor Helduaien Mateo dugu hementxe gurekin bigarren kafean. Arratsaldeon Aitor. Berdin. Ongi etorri. Zer asko. Eta urte askotarako berriz ere. Bueno, Aitor, 7:00 gaurtik aurrera, lehendabiziko itzordua 7:00 dena prest. Afora bete-betekoa gainera, Leidorren, jamugarik eta zergabekoa, hori albiste oso politxo bat izan zen, sarerak aia aktibatu genituen momentutik, sarerak ala ere gaurkorako badaude, beraz oraindik norbaitek hau entzun eta pizten baldin bazaio harro hori, azaldu deila Leidorra eta gozatuko dudik gabe, aipatu jozun kutsu horretako pelikula hauekin guztiekin. Aurten oso sorta politiakak egu, hemen 12. edizioa Tolosan, 12. edizio beteko duen Menditurrerako bai. Eta Eskerroneko plaza ez da Menditurrentzat Tolosakoa? Oso, maiz esaten da ez, ara eta ona ibiltzen dugunean Menditurra, herriz herri ibiltzen garela eta kasik txapina jantzita joateko moduko saio izaten dela, ez da? Alegia, bertatik bertara, baina gaur nagoni txapinek gabeko desente azalduko dela, legia, Tolosatik kanpoko jende desente erakartzen duela Leidorreko Menditurrak. Bai, sortu zaio alako, base camp oinarrizko kanpaleku kutsu bat bezala ez, eta badakigu, Naparrotik, Donostialdetik, Goierrialdetik, makinate jende ere arrimatzen dela, eta hala izaten da ez, hor bilkura oso polita izaten da Leidorren egun hauetan. Izan ere, jada Tolosako geltoki ezuk esan bezala oso egonkortuta dagoen geltoki bada, Menditurrentzat edo geraleku bat, egia da, azken urteetan, zabaltzen ari dela Menditurren ibilbide hori, geltoki gero eta gehiago direla, baina jada urte mordoa Tolosan zaudetenetik, Tolosa etortzen zaretenetik. Lehen hau izan zen, berez eta jatorrizkoa den festivalak, BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia, bere garaian Gasteizen lehen 4 urteak egin zituena, eta arrezkero Bilbon egiten den horrek, aurten, 2022an 15 edizio beteko ditu. Beraz horren oso pare dijoa, Menditurra Tolosan. Hau sortu zela hemen udaletxeren apustu bat izan zen, bere garaian horretzen dut, lehen bilerak artean Jokin Bildarratz egun hezkuntza sailburu dena hemen alkate zela, eta jarri zuen mai gainean apustua, eta ala hasi ginen sortu eta eragiten Menditurrari ez, The Best of hori, nolabiteko Mendi Filmean ikusten diren pelikula onenak diren horiek guztiak, ez zitxe zela mugatu abenduko pasarte horretara, abenduko 10 eguneko tarte horretara baizik eta zabaldu zedila ez. Eta bai, hartatik, intzindaria. Tolosa lehen plaza, eta plaza ona ezperik gabe, beti aitortzen diogulako gure buruari ez. Hemen, mendia, abentura, bidaiak, hori guztia, era berezi xamarrean bizi ditugulako egia da. Dudari gabe.
3 egun guztira 7 pelikula ikusteko aukera, eta esan dugu horitatik 6, iragan abenduan, 2021ko Mendi Film Festivalean, sariren bat lortutakoak honetik onena dakartzue. Bai, eta beti izaten da, halako zera osagarri hori ez, berme bezala erakusten duguna hemen Leidorreko menditur honetarako, eta urten ere beste horren beste ez. Hor dauzkagu, euskerazko film honena izan zena, mendiko film honena izan zena, berdin baita ere soinu banda honena jaso zuen pelikula, arekin batera zuzendari honena arena jaso zuena, eskaladako film honena ere bai, beraz, bai, sariak, orotara 13 sari izaten dira BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia zinemaldian, palmaresean, eta baitako sari erdiak Tolosan erakusgai, beraz, kolite. Hori, amu oso nahi jarri du, hori horrela salduta behintzat, hiri behintzat gogo jarri zit joateko. Eta nik gainera, inguruan, aitortu behar dizuet, inoiz baino eskalatzaile gehiago ditu dela. Uste zaletasuna zabaltzen ari dela, eta batzuei entzun diet, sekula menditurrera gerturatu ez direnak, aurten gerturatzeko asmoa dutela, ez dakit ze gertatu den, eltxoren batek edo pikatu die, eta virusa. Eta eskaladaren virusa daukat inguruan. Zerbait izango da. Bai? Bueno, Aitor, hasiko gara pixkanaka letzen, Bai, eguneroko saioak erreparatuta. Gaurkoan, 2 pelikula, Action Direct, lehendabizikoa, 2020an Estatu Batuetan egindako pelikula bat da, 2021ko Mendi Film sail ofizialean parte hartu duena, eta nik motxean azaltuko du, gerozuk nahi adina luzatu alizateko. Melissa Lenef, eskalatzaile frantziarra, eta Action Direct izeneko bideo hori, beste guztia utzi, eta hori egiteko helburuarekin buru belarri horretan aritu dena. Goiuriren kodrilako berri hauek bezala, novela hauek bezala, eskalatzaileak asebeteko ditu pelikula bat. Atzean Sender Films, ekoiztetxea, hori bermea handia da, Sender Films da, Ballet Pricing, The Dawn Wall, Dodo's Delight, hemen urrutiga bere Leidorreko zaleek, jaoikoak direnek sobran ere ezagutzen duten zera bat, ekoiztetxe bat, eta bermea horretatik abiatu da, histori oso potente bat, film labur batean kontatuta, hori egia da, eta dosi txiki horretan, bikaina asmatzen dute, ez dago segundurik alperrik galduta film horretan, eta hori Melissa erakusten da, Melissa bere euneko eunean, Melissa Lenebef, nazioarte mailan lehiaketan, kompetizioan dena izan zitekeen eskalatzailea, Frantziako selekzioarekin, baina horri ere uko egin ziona, erronka honi, Frankenjuran dagoen, Action Direct bideari ekiteko 9 graduko lehen bide historikoa da, Wolfgang Gullitzek bere garaian irikitakoa, eta bide historiko horretan, lehen emakumea itzen nahi du ura kateatzen. Eta horretan tematu, hasi zen, tematzen, 6 urte pasatako erronka da. 6 urteko erronka bat, eta Melissa Lenebef, entzuten ari gara. Jo eta jo, eta denak arekin bat egingo dugu, empatia handia sortuko zaigu Melissarekin. Eta hor ere, sinopsian irakurrita, badago ez, nolabait ere, akullulan egiten duen aipamentxo bat, lehenengo aldiz, Action Direct hori eskalatu zuten gizon bakanek, ez zutela uste, emakumeren batek hori egin ahal izango zuenik. Ara? Garai haietan eta artean oraindik ere esaten zen, ez da posible bide hori emakume batek kateatzea. Spoiler egingo du? Nik uste Ja, nahiko horretu dagoen. Nik uste bai, ez. Edo norgia Melissa Lenebef bilatzen bali badu. Bale, txoin, abixoa. Spoiler egingo dugu. Bale, jazta. Bale, bai, egin du. Bai. Power! Horrela, bai. Bai. 6 urteetak gero. Eta bueno, hori, nolabeteko ibilbide hori erakusten du film laburronek. Eta Melissa Lenebef, pentsatu behar da, ni ere naiz eskalatzailea, baina dagoeneko hainbeste pelikula ikusita eta bat inguruaren beste lagun eskalatzailea edukita, uler dezaket edo hortaraino iritsi nahi diteke ze zailtasun duen eta ze esfortzu eskatzen duen alako bide batek ez, eta gainera da monoatzak pila bat erabili beharreko bide bat oso gogorra aldurretik eta oso exigentea teknikoki. Eta Melissak denak nola egiten dituen, mugimenduak eta nola egiten dituen, eta gainera oso plastikoa da, oso polita da film labura. Hori izango da gaurko lehendabiziko filma, eta bigarrena Le Cavalier Mongol, 85 minutuko 2019an Frantzian egindako pelikula da, eta esango dugu, 2021ko Mendi Film Festivalean zuzendari honenaren eta soinu banda honenaren sariak irabazi dituela. Hau izango da, Leidorren aurten hit pelikula. Ze badakarkigu Mendiak 1976 sekulako sona lortuta dukan pelikula, badakarkigu baitere Sender Filmsen beste bat Black Eyes osona dena, Mikel Sarasolarekin gero ere kontatuko dugun Jotun,
baina Le Cavalier Mongol izango da jende ezusten harrapatuko duena eta bat txundituta utziko duen pelikula. Western, estilo totalean, baina Mongolian murgilduta. Mongoliako paisaia zoragarri horiekin guztiekin, eta bertan protagonista bat, gure John Wayne, alegia, gure Shahar, alegia, bertako Mongoliako hartzai bat, zaldi zaina dena, zaldiak lapurtuko dizkiote, eta zaldi lapurren atzetik egingo du bidaia hori, eta haien atzetik izango da pelikula. Ia fikzionatutakoa den pelikula bat da, baina benetako historio batean oinarritutakoa, eta benetako historio bat erakusten duena. Hamish Ardar, zuzendari mongoliarra da baita ere, ark egindakoa da, eta Hamish Ardarrek, kasu esan dugun, zaldi zaintzaile honen itzal balitzezela ura jarraitu, eta erakusten du nola egiten duten zeharkaldi hori lapurtako zaldien bila. John Fordrek berak ere bere garaian alako gidoirik zuen aurkituko, hain originalik, eta benetan da, gero oso faktura oso dauka, argazki ikaragarria dauka, esan da bezala, zuzendari honenaren saria lortu zuen Hamish Ardarrek honegatik, eta, binabar baita ere, pixkenek aia prestatzen ari gara, ez da, baita western kutsu hori nola ematen soinu bandari, honekin batera, eta gero baita ere Mongolia alderako hainbat soinu, doinu entzuten ditugulaik, soinu bandarik honenaren sariare jaso zuen pelikula honek, lehenengo aldiz eskaini zen Mendifilmen soinu bandarik onenaren saria eta pelikula honek Logan Pagizi konposatzaileak eraman zuen sari hori. Osagai pile bat dauzka pelikula honek, luzemetrai bat da, besandako, jendea txundituta ateratzeko. Ez ezala jendeak espero Melissa Lenebef bezalako hartzai bat ikustea, ez, akzioa eta adrenalina hori eta ez beste itxura bateko, beste traza bateko filma dauxe, baina berezik klabea edo gako idea, western bat Mongolian. Eta bihar nolabait ere lotzeko ideia batekin, Melissa Lenebefekin empatizatzeko gaitasun hori lortzeko bide horretan, baina bigarren honekin ere, ze hor, nolabait ere dagokiona, berea dena berreskuratzeko saiakera bat izango da, ezta? Eta nik uste jendea berarekin empatizatzea ere lortuko duela. Ni seguru nago, bere garaian Txolitasekin gertatu zen. Txolitas ez dakit horituko duzen, emakume mendizale hauek. Datorren urteko inauteritarako, eta Tolosarroko alako gara, ideiak emango dituela protagonista honek. Nei iruditzen zait, aztu zaizuela aipatzea pelikula honek duen beste inabardura erakargarrietako bat. Dela txakurra. Ze trailerren hemen dago txakur zoragarri bat, eta hemen irakurri dut nik At the Bolted Dog, eta esan dut, nik txakurraren gatik soilik ikusiko nuke pelikula. Bueno, bakoitza bere heldulekoa bilatzen dizte, Aitor. Supervivente bat, txakur oso fidel bat duena ondoan, eta zaldiak gustoko dituenak ere, zesanik ez pelikula bat haientzat bete-betekoa. Begira, lehenengo gunekoak nik uste dut oso ondo salduta geratu direla, eta biharkora pasako gara, bihar, aste artea, martxoak 8, arratsaldeko 7:00 bihar ere Aitor beste bi pelikula. Oraingoan, kasik ere, etxegirokoak esan genitzakenak, ez da lehen da bizi, gaur bezala film labur bat, Amagana, 2021 bateko pelikula, Jon Goikoetxea, López de Alda eta Iker Larrañaga Peralen pelikula, Mendifilm 2021 batean euskarazko film onenaren saria jaso zuena, eta nolabait ere, bi kontzeptu, Itziar Zabala eta Baltzola. Eta gehitu dize egon, eta nabardura politiak bilatzen ari zaretenez, soinu bandan, eta protagonista bezala baita ere, Bihotz Gorospe. Zuen playlistetan sartu hemendik aurrerakoan, Bihotz Gorospe. Beste bat, oso ondo, apuntatuta. Engantzatuko zaituztena. Eskerrik asko gomendion, gotik asko gustatzen zaizkigu gomendiok. Bihotz Gorospe, hor gitarrean somatzen dugu, Puskamzenaka, eta sekulako indarra dauka, eta ematen dio gainera kantuari, ze azken batean gidoi narratiboa kantuak ematen dio, Bihotz Gorospek ematen dio film labur honi. Eta oso ondo josita daukate dena alde horretatik. Gero, Itziar Zabala eskalatzaile bezala nazioarte mailan eskalatzen ari den euskal eskalatzaile bada, bere garaian, orain dela ezen beste urte Espainiako kopak, Espainiako txapelketak irabazitakoa, eta nolabiteko hausnarketa prozesu baten sartu dena, ez da, zer egiten ari den, nondik datorkion eskalar gozaletasuna, eta eta hau denak kokatzen du bere sorterriko Dimako Baltzola kobetan. Amagana. Itzultzen deneko horretan. Bihotz Gorospe. Wow, ze zoragarria. Ederra. Hori izango da biharko lehendabiziko pelikula, Amagana, eta bigarrena berriz, Mendiak, 1976, eta lehen saio hasi aurretik komentatzen aritu gara,
Goiuri, eta Maia? Bai, neski, torri zen. Bai, guk ezagutzen dugu pelikula hori. Bai. Eta historia hori. Entzulek ere egien ezagutuko dute, baina, eta lehen ere ipatu dugu Aitor, pelikulez aparte izango dela, pelikuletako protagonistekin eta ere solaserako aukera izango duzue pelikulen inguruan, eta biharkoan elementu horiek guztiak biltzen dira. Ez da alde batetik merezi duen pelikula bat, eta gainera protagonisten hitzak ere entzuteko aukera izango da. Lujo bat, eta bide batez, historiko izango den beste hitzordu bat biharkoa Leidorren, Gregorio Ariz, atzera berriz ere, Tolosako eszenatioki batean ikusi ahal izango dugulako. Gregorio Ariz, Euskal Alpinismoaren aintzindarietako bat da, 70. hamarkadan berezikin nabarmendu zena, eta pentsa zer izan zen, ez? Urte haiek, artean oraindik ere Lauroiko Everest ark Euskal Alpinismoa mapan jarri zuen arteko garaiak izan ziren, baina garai oso baita ere, muturrekoak eta sormen handiz betetakoak, eta tartean protagonista handi izan zen Gregorio Ariz, Javier Garreta eta horrelako beste alpinista batzuekin. Naparrak, eta bere garaian, 76an egin zuten halako espedizio honeko iniziatiko bat, Hindukushera. Himalaia, Karakorum eta ingandik ikertu dagoen Afganistango mendi lerro bat da Hindukush, eta han 7.000ko eder bat, 7.116 metroko Shahaur, eta Shahaurera egin zuten espedizio bat. Kokatu garai hartan egiten ziren bezala gauzak, ez da? Land Rover bat hartu, Iruñako udaletxe plazatik, eta bi astean, non-stop, Land Rover batean, uste dut 11 espediziokietatik 7 egin izan zutela bidai hori, beraiekin eramanez, beraien gauza guztiak, ez? Material guztia. Beste laurak aurretik joan ziren, tartean Gregorio Ariz ere bidea aurretik ere pixat prestatzeko, eta han zamaketariekin eta negoziatzen eta azteko, eta barrela, espedizio gako artean normal batean sartu ziren. Iritsi Oinarrizko kanpalekura, gauzak atondu, eta egun batzuen buruan, gauzak oso bideragarri eta oso ondo joan zirelako, gailurrean 11 espediziokietatik 9 izan ziren. Tartean Trini Cornellana baita ere, emakume bat ere bat zegoelako espedizio hartan, jatorriz katalandarra, baina ikasketak eta gero ofizioa bide, Iruñera etorria zena, eta ordura artean dena arroxa kolorekoa, baina nolako batean hor gauzak iraultzen dira. Jaitsirakoan istripu malapartatu bat, 2 lagun sokada berekoak amildu 3 metro, aitako bat hil, Gerardo Plaza, eta gero bestea, Gerardo Plaza, Leandro Arbeloa eta Gerardo Plaza larriki zarututa geratu, eta arek erreskata behar 6.000 metrotan hitz egiten ari gara, zeltasun handiko garaieretan, ahituta bere espediziokideak, beraz gaitasun handiekirik ezari laguntzeko, eta horretan sortu zen, historio honi puntu aprila ematen dion kontua, ez? Oinarrizko kanpalekuan behan Poloniako espedizio bat zegoen, beste mendi baterako asmoak zituena, eta behan zegoen Naparren espediziokietako batek, haien gana jo zuen laguntza eske, haiek oso saldi borobil batekin laguntzera jo zuten, esan ez, geure mendiak itxarongo du, zuen lagunak ezin du itxaron. Beraz, bete-betean sartu ziren erreskate hartan, eta erreskate ura izan zen gainera, teknikoki gaur egun oraindik ere miresgarria. Eta lortu egin zuten erreskate ura burutzea, eta geroztik elkarrekin oso harreman polit bat sortu zen, uste edo nahi baino gutxiago irautzuena, bere garaian Polonia ere garai zurrunetan murgilduta zegoen, politikoki eta gatazkatxoak ziren garaiak izan ziren 80. hamarkadako hasierako haiek, eta han, berein arteko harremanak gutun bidezkoa zena eten egin zen, eta arrezkero elkarren berri apenas zuten. Bitarte horretan, gauza asko gertatu dira, beste istripu batzuk ere baitarteko, Naparre espediziokideai eta Alpetan, eta bar, eta alako batean, Luis Arrieta, zuzendari bezala, aurretik ere mendifilmen gauza pare bat eginda bazeuzkan, eta hasi zen, pixka bat, esan ez, Naparren historiura, eta aurkitu zuen VHS-eko irudi batzuk, Super 8-tik eratorretako irudi batzuk ikusi eta tentatuta. Naparren inguruko menitzeletasunaren astapen aiei buruzko pelikula bat egin behar dugu. Eta hortatik hasi zena, gero sartu zen beste hor katebeki bezala elementu bat, dana Ibona Zielinska, haure mendifilmekin oso lotuta dagoen emakume bada, Madrilen lan egiten du, Poloniako Kultura Institutuan koordinatzaile nagusia da bera, eta hura sartu zen kasik hauzaz, kasualidadez, historia honetan, eta esan zuen, kontxo, behar bada, nik kontaktuak bideratzen nitzake Poloniarrengan atzera berriz ere. Eta ia konturatzerako Poloniarrak berriz ere kontaktatu zituzten, elkarrekin kontaktuan harremanetan jarri, fizikoki ez, baizik eta bestelakoan, telefono bidez, kutriz bidez berriz, eta listo, pelikula ere horrekin borobildu egin zen, testigantzak eta uta beste, eta pelikula estrenatu, egin zen, abenduaren 4, joan deneko urteko abenduaren 4 Bilbon, eta estrenategian, fizikoki, elkartopo egin zuten,
poloniarrek eta naparrek. Oindik ere Bai, sekulako momentua izan zen, Euskalduna jauregia dena zutik, txalo betean, pelikula ikusita gero, ze pelikulak, historia guztia biltzen du oso fidel eta oso ondo, eta hori guztia ekartzen du pelikulak, ez? Hartatik, eta berezera hasierara itzulita, ja hau guzti hau, nahikoa ezpalitz, Leidorkoa gertokian, Gregorioari, orduko protagonista nagusietako bat, bertan izatea, ura kontatzera etorrita, eta berdin baita ere, Luis Arretarekin batera zuzendaritzan aritu diren Tani Burki gidoilaria, eta argaziaz arduratuen Jesus Iriarte, denak agertokian edukitzea, momentiko oso politot izango da. Luis Arrieta elkarrizketatu genuenean, kontatu zigun hasieran ideia bestelakoa zela eta pelikula egiten hasi zirenean, pentsatzen zutela ara bidaiatu eta hango irudiak lortu eta gero pandemiaren ondorioz, tamalez esan barruen, baina gian zorionez, heldu ziotela beste hildo bati eta zela harremanei, ez? Eta bereien mendizalauen arteko harremanei eta hor hildo ederra topatu zutela eta nik uste dut oso ikusteko aukera izan genuen primizian eta uste dut oso ondo etorri zaiola pelikulari harremanetan oinarritutako kutsu hori hartzea eta da oso polita eta spoiler bat egin behar du nik, baina ez da spoiler da bixu bat igual negarra egingo duzue. Hori ere komentatu dugu lehen Aitor aipatzen genuen, ez? Mendiko pelikulen inguruan ezagutzen hasi ginenean, gauzak ikusten hasi ginenean, duela urte batzuk asko zirela irudi ikusgarriak eta agian gaur egun baliabideak zabaldu diren neurrian, irudi ikusgarri horiek lortzea komatxoen artean esan da ere, agian duela urte batzu baino errazagoa da, baina mendiko pelikula askotan sekulako karga emozionala dagoela. Sekulako historia daude. Eta baloreak. Bai. Asko gaita ere. Bai, eta hori guztia, zuzendari asko dira asmatzen dutela, hori guztia uztartzen. Azken batean, pelikula batek edozein generotakoa izan da ere zer behar du, ez? Ikuslea engantzatzea, sentimentuekin, efektuekin, zerbaitekin, ez? Halako batean, sentitzea ikusleak, sartutan dago. Eta pelikula hauek gerozetak gehiago ari dira hori lortzen. Eta mendiak 1976 filmaren kasuan hori 100% gertatuko da. Gertuko egingo zegulako historia, oso flema naparra daukalako gainera pelikulak, eta gero kontatzekun historia hori oso historia unibertsala delako, ez? Mendiko balioetan oinarrituta, elkartasuna, eta baita ere, jarrerak, ez? Bata besterekiko laguntzako jarrera horiek. Emozioak bor jartzen dituena. Eta gaineratu, pelikula honen inguruan, arrakasta handi izaten ari dela, beti galdera izaten da, mendi filmen estrenatzen diren pelikula hauek zeibilbide izaten dute. Batetik hause kontatzen ari garena, menditurretan erakusteko aukera, baina gero nekez zabaltzen dira pelikula hauek zirkuitu komertzialetara. Eta honek kasu ez da hori, Golem zinemek apustu egin zuten, Golem zinemekin ere gu urteak dira, mendi film bezala oso elkar lan honean oparoan gabiltzala, eta berehalakoan ikusi zuten honek Iruñan noski asko funtzionatuko zuela eta abenduaren 20irako jarri zuten karteleran. Eta jarri zuten 7 astez egonda karteleran, hori oso pelikula gutxirekin gertatzen da, edo baterez, eta bildu ditu 4.000 eta 100 ikusle 7 aste horietan, zine komertzialean, Yamaguchi zinemetan egonda. Sekulako datua da. Eta artean menditurrean ere ikusten ari gara, non aurkezten dugun, aretoak salak bete egiten dira, eta hoi hartzun oso handi hartu duia pelikula honek, hitzetik hortzera, zuek egiten duzen bezala, asko zabaltzen delako, ez, honen berri, beraz, merezi du. Ederra, zalantzari gabe. Ze bi egun bota ditugun, eta hirugarrena geratzen zaigu. Asteazkena zer egingo da, Leidor lertu Aitor, edo? Bai. Bueno. Azkeniko pelikula Black Eyes horretarako da. Propio jarritako pelikula bat, hor jendea bukatu dezan, tope dena eman da. Bueno, jake aipatu duzun, aipatuko dugu. Black Eyes pelikula, 2008an Estatu Batuetan egindako pelikula. Zachary Barr eta Peter Mortimer zuzendarien lana, 2008 bateko mendi filmen, eskalada film honenaren saria lortu zuena. Eta nolabait ere, sinopsi irakurtzen aritu garen eta trailerra ikusten eta aritu garenean, sinopsian esaten denarekin bat egiten genuen, ez? Nolabait ere larroazal beltzeko entzat, ezoikoa den eremua edo jokogune badela
elurre eta izotz hormak, ze normalean, esaten da ez, jende honek, larroa zalbeltzeko estatu batutar hauek, ze flowa eta izaten duten, eta hauek gehiago imaginatzen ditugu, ez da egin, saskibaloia jokatzen edo beste zerbaitetan, eta ez, elurretan edo izotzormetan. Black Power totala da gainera pelikula hauxe. Bertan kontatuko zaigun nola Memphis hegoaldeko auzoetako beltzek eta beraiek eraina beren buruari pelikulan bertan erakusten da ez. Nola nahi duzu korratanker dute nolabiteko aita ponteko korratanker eskalatzaile eta bat idazle oso ezagun bada txuria. Eta bera dute aita ponteko bidelagun abentura honetan, ez? Eta ark zuzenen galetzen dira, nola nahi duzu afroamerikarrak deitzea, beltz deitzea, beste nola baitxe, eta besteak esku beltza gara, eta guri beltz deitu. Eta hortatik abiatuta, flow ikeragarria dauka pelikula honek, borixe ez, auzo txiroetako jendeak, badauka alako proiektu bat Memphisen, gorpuztu bere xamarra dana, rokodromo bat, kasik ere bilgune sozial bat bihurtu dena, eta hango jende askorentzat irten bide oso eder bat, jendearekin hartu harremanetan egoteko eta aktibitatea ere egin alizateko, ez? Rokodromo horrek sekulako arrakasta eduki du eta hori ikusita, Konrad Anker eta konpainiak eta tartean sartzen da firma komertzial ezagun bat, The North Face, erabakitzen dute, hauetako zenbaiti, talde bat osatu dezatela eskaini eta nahi baldin badute Montanara, Ipar Ameriketara, elurretara, izotzetara, halako espedizio bat egitea. Onartzen dute eta hor abiatzen daia Black Eyes, ez? Montanara bidean, elur eta izotz paraje ezoiko horietan hauek daukaten flow hori, hauek daukaten demo guztien umore puntu hori, errimetan rapeatzen, josten, aritzeko zera hori ez, giro hori guztia, eta gero, ematen dizkioten tresnak, borixe ez, izotze eskaladarako espioletak eta kranpoiak eta horiek guztiak, ze baldar sentitzen diren, baina aldi berean tematik jarretzen duten, eta hor, tartean, berakusten dira, aietako bakoitzaren histori pertsonalak, ez? Eta bat badago, Slay Show, sekulako historia dukan mutil bat, gaztea, baztertua, giro konfliktiboetan tiro bat bere garaian jasotakoa, hil zorian egondakoa, hortatik atera nahi duena, eta atera nahi duen horretan, jarretzen du rokodromora joaten, aurkitu du halako salbabidez bat bezala, eta horretan guztietan murgilduta dagoela lehenengo aldiz atera da Memphistik, eta nora, eta horrelako leku batera, eta han, zer, eta aurkitu du giro relajatu bat, lasai bat, tensio gabeko bat, eta ari dena ateratzen zaio gainezka, ez? Eta begira, lehen esaten ari ginen beste batzuekin empatia handia lortuko dugula, Slay Showrekin bukatuko duenak altxeta, Leidor. Bueno, badaki gorduan Leidorrek ze pelikularekin egingo duen estanda, baina astezkeneko eskaintzan, agian beste modu bateko beste bi pelikulare izango dira, Jotun horietako bat, 25 minutuko pelikula laburra, Mikel Sarasolanen lana, 2021 bateko Mendi Film Sail ofizialean eskaini zena, eta bertan olabait ere, Aitor, Islandia, muturreko kaiaka, eta urjauziak eta horrelako elementuak, ezta? Bai, eta esplorazioa, espektakulua, bide nabarresan, Mikel Sarasola, kaiaker donostiarra, urlasterretan ja nazioarte mailan sekulako izena lortu duen Mikel, eta bidene batez baita ere, filmagintzan ere aspalditxoari dena, eta horren ereduak jasotzen ari gara Mendifilmen, beraz, oso bide arrasto parekoetan goaz Mikel Sarasola eta Mendifilm, eta posten gara ikerrekar gainera Mikel horrela ikusita, ez? Kasu honetan gainera, produkziorako Red Bull sartu zitzaion, nazioarteko Red Bull, beraz alde horretik ere guai ez, finantzatzeketarako ere potente, egia da gero baldintzatzen duela pixka bat pelikularen kortea, ez, ekoiztetxe horrek, baina benetan oso lan hona ekarri dutela, ez, bati bat gainera ikusi behar da, Mikel Sarasola hor espezialista bezala, eta arekin batera Aniols Rasolses, katalandarra da, aspaldiko urtetan Ego Ameriketan bizi dena, eta hau badala mundu mailan punta-puntakoenetako bat den urlasterretako kaiakerra eta sare sozialetan crack bat. 100.000 jarraitzaile dituen horietako bat, eta, hiek uztartuta, abiatu dira Islandiara, eta Islandian esplorazioa egingo dute. Alegia, Islandian ez toaz, horixe ez, agentzia komertzial bat hartu, eta erakutsiko izkizuet Islandiako urjauzi zoragarriak. Ez, hauek, mendian murgilduko dira, beren kaiakek eta bizkarrean hartuta, eta esango dute, horrek itxura hona dauka. Bota drona gora, egin kilometro batzuk dronarekin ze itxura gehiago hartzen duen goraldera erreka horrek, eta esaten dute, honek badauka. Eta halako batean, joan mingainera, joan erreka altzora, eta antxartu, eta sekulako urjauzitan murgildu,
txikituta bukatzeko moduko lekuak, baina naudek, begira, horrelakoak dira, crack batzu dira, eta bueno, honik ateratzez aparte, irudi espektakularrak ekarri dituzte. Eta hola osatuta dago, Jotun izena duen pelikula hori. Euskalako izpena, jaka. Bertigoa balin badukozu kontuz, Trailerra ikusten ere nintzen, eta streamingetik jarraitzen gaituzunak ere ikusiko zenuten, hor jozietan egiten dituzen salto horiek, ui... Eta tira, baina azken pelikulara ipatu behar dugu, badakigulako laster ja leidorrera joan behar antzarela Aitor, eta pakean utziko zaitugu. Txango, 2021ko pelikula, eta ez dakit, sinopsian olabait irakurrita, niri etorri zean hausnarketa izan da, ez dagoela, ez dakit noraino joan beharrik, eta ez dakit espedizio egin beharrik, horrelako pelikula hon bat egiteko. Klabea hori da gainera, ez? Ez dagoela sekulako gainera adrenalina eta hor muskulua eta lehen esan dugu pioletak eta horrelako gauzak eta sartu barrik. Hauxe da horitxe, ez? Kuadrilla bat, mendira ia sekula joan gabekoa, eta kuadrilla horrek erabakitzen duelako batean, beraien WhatsApp bidez eta elkarrekin plan bat egite egon baterako. Bilbon. Bada Bilbon. Mendiplana, berdin, Pakasarri. Oiko mendi bat, Pakasarri, han Bilbon. Eta ¿Alguno tiene unas botas que me pueda dejar para ir al monte? Oinarri hauetatik abiatuta erabakitzen dute, bueno, ezakinasun guztitik, baina borondate guztitik, mendira joatea. Ñabardurak, bueno, lau neska direla kuadrilla hau, jatorri desberdinetako neskak, eta horrela uztartzen direnak, ezta? Kuadrilla giro horretan, mendira joanez, elkar nolabait ere biltzen direnak, eta gainera izera hori hartzen dutena oso modu simpatikoan, kuadrilla garaia, mendira joan eta gero. Eta hori Txango hori besterik ez da kontatzen, soila, baina aldi berean oso zainduta egindako lan bat, Tamara Lukarin zuzendariarena, Bilbotarra da bera, Tamara, hartu aintzatu baiteraren izena, Clermont-Ferranen egiten da Frantzian film labur lehiaketa oso potente baten nazioarte mailan, eta Txangorekin han hautatu izan zen, eta han ibili zen Tamara Lukaniri ere ura erakusten, gehi orain menorkan dabil film luze bat grabatzen. Bueno, Tamara Lukarinik honekin egin duena izan da aldarrikapen bat, horixez, historio soilena, baina liberean goxoena, kuadrilla batena, woman power handia da, hause, lan hause, bereziki asko erakusten duelako ez da, emakumea uztartuta mendiarekin kasu honetan, oso korte honena daukan pelikula. Eta batipat honekin azpimarratu nahi duena da, hau izan zela, Mendifilm Bizkaia Ternua bekaren lehen proiektu irabazlea. Aipatu ditudan 3 adar horiekin, Mendifilma bera Bizkaiko Foru Aldundia eta Ternua Autor Erropa markarekin beka bat sortu zen, zinemagintza sustatzeko bereziki gazteen artean. 18 eta 35 urteko zinegilei zuzendutako beka bada, 10.000 euro, 10.000, aholkularitza, eta aldi berean Mendifilmen bere lan hori, proiektu hori, film bihurtuta estrenatzeko aukera. Horixe da orain ere jaindarren dagoena, Tamara Lukarinik hori baliatu zuen, eta hori irabazi zuen, proiektu hori irabazi zuen, eta hala atera da Txango pelikula hause. Urrengo deialdiko filma ere ja hautatuta dago, proiektua, Lobos izena du. Hau, Marina González zuzendari asturiar bada, oso gaztea. 20 pare bat urte ditu, eta arkian Lobos aukeratuta daukan gai hori izan zen, epaimeko kidek aukeratu zutena bekarako, eta aztertu nahi du Asturiasen, otsoaren alde eta kontra sortzen diren eztabaidak batipa landakiroko herrietan. Eta 3. deialdia dago orain indarrean, maiatzaren 11 arte, beraz, hau entzun da adintarte horretan dagoen norbaitek, eta batipate txispa hori balin badauka, zinekile izateko gogo hori balin badauka, aurkeztu proiektua. Esan da geratu da, egun hauetako eskaintza ere ondo asko azalduta geratu da, eta Tolosara etorri zindurenentzat esango dugu, martxoan Aitor, menditur bai Agurainen, Eskoriatzan, Gasteizen, Eibarren, Zaldibarren, Biellan ere bai, Valladoliden, Otxandion, Burgosen eta Igorren izango dela, eta apirilean Hondarribia, maiatzan Arrasaten, ari dela zerrenda luzatzen, eta beraz, Tolosara etorri zinduenak ere izango duela, ziurraski bere etxetik gertu, gozatzeko aukera. Txapinetan joateko, horixe, bai, menditurra beti ere hortxe, agertoki honenetan, eta mendiko zinemarik onena eramanez, han bertan izango dute. Aitor helduaien, eskerrik asko gaur gurean izateagatik, ondo ospatu zure urte betetzeguna, eta dena ondo joan dadila, 3 egun hauetan Leidorren. Eskerrik asko zuei, eutxi horri. Bihotz gorospe entzuten utziko zaituztegu segundutxo batzuk, baina aurrera egin behar dugu, joan urrutira. Sortu zen bizia,
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Korrikak eta naiz irratiak eginiko akordioari esker, 22. korrikako petoa, naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun bannerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpireduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin. Bad news on the doorstep. I couldn't take one more step. I can't remember if I cried when I read about his widowed bride. Eta zinemara, ze Idoia Davila uzkudunek puri-purian dauden telesail eta pelikulen zerrenda egin behar digu. Baina itxaron momentu bat. So bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. And them good old boys were drinking whiskey and rye, singing this'll be the day that I die. This'll be the day that I... Orain bai, puri-purian tartea abiatzeko pres gaude, Idoia Davila iseri da gure gonbidatuen tronuan, eta hasiko gara gauzak gomendatzen, edo Idoia hasiko da gauzak gomendatzen. Zer dugu gaur, Idoia? Bueno, lehenik eta bain, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, barkatu. Bueno, zigortu bingo nauzu? Barkatu. Arratsaldeon. Hasiko naiz telesail batekin, baino bakarra ekarri dut, film asko daude aste honetan gomendatzeko modukoak. Beraz, telesail hori da Sort of, erderaz más o menos bezala itzuli dute, eta Movistar Plusen ikusi daiteke aste azkenetik, naiz eta telesaila berez HBO-koa den, baina Movistarera iritsi da orain. Eta, erdi autobiografikoa da, historio hau, genero jariakorreko eta familia pakistandarreko Torontoko millennial bat du protagonista. Eta, autobiografikoa izanik, Bilal Baigek pixkat bere bizitza kontatzen du telesail honetan. Bera da sortzaile eta protagonista, eta Fab Filippo da zuzendaria. Fab Filippo aktorea da, berez. Queer as Folk eta Buffy the Vampire Slayeren agertu izan dakoa. Are you in the right place in your life, Sabi? Move to Berlin with me. What? Didn't we fantasize about this? Eta Sabi izena du protagonistak, eta genero jariakorrekoa izan da, bizi da trantsizio egoera batean, baina ez bakarrik bere generoari dagokionez. Bi lan ditu, mutilagunarekin utzi du, eta Berlinera bizitzera joatekoa da bere lagun honenarekin. Baina, zaintzen dituen bi umeren ama koman sartzen da. Eta aita pixkat desastrea da. Eta erabakitzen du, ez dakigu joango den edo ez azkenen, Berlinera bere lagunarekin, arduradun sentitzen delako, bi ume horien ardura duela sentitzen du aita desastre hutsa delako. Behintzat badakigu plana kolokan jarriko dela, eta hor dagoela zalantzea Berlinera joan edo ez. Komedia pertsonal bat da, eta horietan, sitcom klasikoetatik urrentzun da pixka bat, eta humorea badago, baina pixka taldentzen da, eta leku hauzten dio, sentimentaltasunari, eta pixka bat gogoratzen du, Girls, Better Things, eta Fleabag bezalako telesailei. Hau coming of age da? Zentzu batean bai, ez?
Bai, esango nuke. Trailera ikusten ari nintzen, eta badakit Inigori asko gustatzen zaiola kontzeptu hori, zuk erakutsi diozun kontzeptu hori, eta pentsatzen ari nintzen, bai, hau izan daiteke coming of age. Bide batez trailerra entzun dugu, eta soinu banda aldetik ere oso interesgarria iruditu zait. Ze batzutan telesail batzuk bereziki ez dakit ospe hartzen dute soinu bandarengatik aipatu dugu hemen askotan, baina euforiarekin hori gertatu izan da, edo Bridgertoneko biolinduna besti hori izagitia zenbat Instagram storiesetan ikusi dudan. Egia da. Bai. Eta hain nahi lehiz batzen, eliten ere ustez pasatzen zela pixka bat horrelako. Ze abesti modernoak agertzen ziren, oso modantzo den abestiak jartzen ziren, eta horrek ematen zion eliterek dakan gaurkotasun puntu hori. Laguntzen du. Baina hori izango da gaur aurkeztuko dugun telesail bakarra. Pelikuletara jauzi egingo dugu. Bai. Eta zein izango da lehenengoa? Lehenik hasiko gara jada estreinatuta dagoen batekin, azaroan estreinatu zen, baina martxoaren 4 ostiralean iritsi zen filminera. Hau da 3, Juanjo Jimenezek zuzendua, eta gizon honek 58 urte ditun arren, pixka bat bere karrera berriz hasi da. Orain, ze hau bere hitzetan, bere 3. opera prima da. Aterazulako pelikula bat duela 20 urte, pixka estankatu zen bere karrera, gero aterazuen Time Code film laburra Oscarretara iritsi zena eta Canesen irabazi zuena labur honenaren urrezko palma. Eta orain 3 atera du eta izugarrizko arrakasta izan da. Film honekin Venezia, Toronto eta Sitgesetik pasa da. Eta historiaren protagonista soinu diseinatzailea da. Eta ordu asko ematen ditu estudioan lanean, bere harremanak ez direlako idealak. Ez bikoteoiarekin, ez amarekin eta ez beste lankidekin, ze badirudi lanean hasi dela pixkat faiatzen, egiten ditun soinu diseinuak ez daudela ondo. Eta pixkanaka konturatzen da desinkronizatuta dagoela. Wow. Irudia lehenago ikusten du soinua baino. Eta beraz, bere lana ezin du ondo egin, eta pixkanaka bere erlazioak ere trastokatzen dira. Eta ikusle bezala horrela ikusiko dugu? Lehenengo irudia eta gero soinua? Bai, bere buruan sartzen gara, eta desinkronizatuta dagoen tarte horretan, guk ere dena desinkronizatuta entzungo dugu. Wow. Haze apustu ausarta. Bai, eta zuzendariaren aldetik. Da super, nola esaten da, investigación de campo esaten duen bezala, da ikusle bezala, horrela bizitzea, ze normalean goitua gaude, eta pelikuletan gauza asko pasatzen dira, adibidez Brain on Fireren ere, protagonistari buruan, ze pasatzen zaio, baina ezin dezu ez, berekin bizi, eta honekin lagunduko digute bintzat, bere angustiak edo dena delakoak, guk ere bizitzen. Trailerra ikusten ez zait argi geratu beldurrezko filma den, thrillerra den, drama den, pelikula romantiko baden. Bueno, eske Juanjo Jimenezek esaten zuen ez zuela klitxerik erabili nahi genero jakin batenak, eta pixkat azkenean denan hasten du thrillerra da, drama da, beldur puntu bat ere ematen du, ez dakit tonoa pixkat badijo hortikan ere, eta komedia romantikoa dela ere esan dezakegu. Bada hor tramatxo romantiko bat ere. Beraz, hau, 3 izenekoa filminen martxoaren 4etik, beraz, gaur gauean ikusteko aproposa. Gaur gauean kontuz, ze behatzitan berbaxerka ez, berkatu? Takatekla dago, orduan kontuz. Agian bai, zuek jarri filminen pelikulak ikusten, eta orduan nik bakarrik hartuko dut parte takateklan, eta beraz, aukera gehiago ez tezu behar, goiri. Irabazteko.
Gaur ikusiko dugu. Gaur ikusiko dugu. Baina tira jarritu ezagun pelikulekin, tresatzen utzi, eta badugu beste bat, hau aretoetan ikusteko modukoa. Bai, ostiraletik aurrera, da Berdens Berste Maneske, edo The Worst Person in the World. Eta, bueno, izugarrizko arrakasta izan du, ezagutzen duten mundu guztia ikusi duena, pila bat gustatu zaio. Pertsonaiarekin identifikatuta sentitzea oso erreza dalako. Ze da, 30 urte bete behar dituen emakume bat, Julie izenekoa, eta bere bizitza desastre bat da, kontutan hartu behar badugu, gizarteak zer eskatzen digun egin behar dugula 30 urte bete aurretik. Ez dakiz zertan egin nahi duen lan, zalantza ditu bere harreman erromantikoen inguruan, eta zenbait erabaki vital hartzeko garaia pasa zaiola sentitzen du. Naiz eta, horrela ez zen. Hvor mange klesskap skal du ha? Hvor mye kan jeg få? Dette var feil. Dette var ikke henne. Joakim Trierrek zuzendutako film honek Canesen izan zuen estreinaldia, eta bertan Renat Reinsbe protagonistak aktore honenaren saria eskuratu zuen. Eta Oskarretarako ere 2 izendapen ditu Gidoi honenarena, eta atzerriko film honenarena. Batzuek diote antxietate mileniala oso ondo islatzen duela. Baina, nik uste hau generazio guztietan gertatzen dela azkenean, 30 urte betetzerako dena ondo lotuta dauki behar duzuneko sentsazio hori, betirako bikote bat, betirako bizitoki bat, lan bat, dena argi eduki barreko presio hori. Estresazten ari nintzen orientutakin bakarri. Estresazten ari nintzen, txoin, 28 dauzkat, zenbat hilabete dauzkat dena presto edukitzeko, eta dena lotuta edukitzeko. Eta film honekin, nahi gabe Trierrek Oslo trilogia osatu du, horrela deitu diote adituek. Nahi gabe? Bai, pixkanaka, badira aurretik 2 pelikula egin ditu, Reprise eta Oslo August 31st. Eta, badute pixkat hilo konduktore bat film hori, badira memoriari, autoezagutzari eta identitateari buruzko film sorta malenkoriatsu bat, eta horrela deitu diote. Argia oso politia iruditu zait. Oso argi leuna eta goxoa zaukala iruditu zait. Baina hau, gaur ezin dugu ikusi. Ez, ostiraletik aurrera. Ostiraletik aurrera aretotan. The Worst Person in the World. Eta horrengoa, ostiralean bertan ikusteko modukoa? Cyrano. Edmond Rostandek 1897an idatzitako Cyrano de Bergerac antzezlanaren moldaketa da. Eta Cyrano izan zen 17. mendeko pertsona erreal bat, poeta eta dramaturgoa. Eta, haren bizitzako zertzeladak kontatzen ditu antzezlan horrek. Eta, adaptazio asko egin dira, baina iritsi zaigun azkena, Joe Wrighten eskutik datorkigu. Nik gogoan dut Gerard Depardieu Cyranoren papera egiten, oso Gerard Depardieuren uste dut lan ikonikoetako badela. My dearest friend, I'd be very angry with you if you died. Eta, adaptazio hau espero ezakeguna izatea, ze Joe Wrightek adaptazio asko egin ditu, eta oso onak gainera. Nere gustokoenak Atonement eta Pride and Prejudice. Baina Ana Karenina ere aipatzeko modukoa da. Eta, nik hau ikusiko dut bakarrik horregatik. Klasikoak gustatzen zaizkio Joe Wrighti, beraz. Bai. Eta, hau drama musikala da. Entzun dezakezu, ez? Eta, musika The National taldeko Desner anaiek. Wow. Aaron eta Bryce konposatu dute, eta letrak talde bereko Matt Berningerek eta haren emazte Karin Beserrek idatzi dituzte.
Hau gure lankide Oiana Maritoren agenberi asko gustatuko zaio zen The National asko gustatzen zaio. Abixatu behar diogu. He's a new recruit in your regiment. Of course he is. A woman like Roxanne La protagonista, Cyrano, adaptazionetan Peter Dinklage dugu. Eta, bueno, aukera oso ona iruditzen zait. Horrelako pertsona bat hartzea papel normal bat egiteko. Eta ez... Bai, egokitzen zizkien, beti txikia badin bazara, bueno, norbaitek ez badaki, enanismoa uste deitzen dela. Akrondoplasia, ez? Vale, hori, berdin du. Eta normalean pertsona horiek egiten dute bakarrik, edo ipotxaren paperak, edo pertsona hori, zuk esan dezen bezala, bakarrik kondizio honetako pertsonek, pertsonaiak egiteko. Eta historia horren inguruan. Hori da, bai. Eta, bai, mesedez, hau da dezagun. Baina izki gaine gertatzen da gauza askotan. Pertsona lodiekin. Lodiekin, bakarrik egiten duzu lodiaren papera. Beltzekin, beltzaren papera. Eskizakit, nahikoa da, mesedez. Guazen hau aldatzea pixko. Protagonista Game of Thrones ikusi izan genuen. Eta badakit jende asko gustatzen zaiola aktoreu, beraz, oso gomendagarria. Cyrano, hau ere, zinemaretoetan, martxoaren 11an. Eta pentsatzera nintzen, martxoa dela, eta estresatu naiz. Aipatu nanen oso ondo adaptatzen dutela, berez, Cyrano ez delako Roxanne bere lagunaren maitasunaren, bueno, ez du sentitzen merezi duenik maitasun hori, bere fisikoarengatik eta pixkat moldatzen dute Peter Dinklageen akondroplasia hori eta adaptazio nahi iruditzen zait, baina ez adaptatzen dute ondo hori, baina horren inguruan ez izan da historio guztia. Ze Cyranok badu hori ez, sudur luzea zuela eta horren inguruan dena ere ikitzen zen sudurraren inguruan eta hori zela guztia, adaptazio hauek, beste zeo zer eskaintzen badigute asko zabeto. Eta azkeneko proposamen badaukago. Bai, hau da, Jane par Charlotte. Charlotte Gainsbourgek bere ama Jane Birkini buruz osatutako dokumentala. Eta, bueno, ez da aktore inglesari egiten dioten lehen erretratua. Agnes Bardak egin ziolako bat 1987an. Birkinek esan da gero elkarrizketa batean, beldurra ziola 40 urte betetzeari, eta Agnes Bardak esan zion ospatu beharreko adin bat dala, eta erretratu bat osatu zion. Eta orain pixka bat, horrek izena zuen Jane B. pa Agnes B. Eta izena hortik hartu du, badirudi hortik hartu dela Charlotte Gainsbourgek, ere? Charlotte da Jane eta Serge Gainsbourgen alaba. Hori da. Eta orain honetan bere alabak irudi berriak erabiltzen ditu, argazkiak eta elkarrizketak bera erretratatzeko. Eta datu biografiko gutxi ditu. Baina lotura emozional ugari beraz. Birkinen bizitzaren buruzko datu usoiak nahi dituenak internetera jo behar. Eta galderak informalak dira, eta horren bitartez lortzen du ikuslea konbertsazio pribatu batean murgitzen ari deneko sentsazioa ematea. Elkarrizketa periodistiko bat ikusteko sentsazio hori baino, bari dirudi, bertan beraiekin zaudela momentu intimo batean. Izan ere, denbora elkarrekin igarotzen dute, eta elkarrizketak horrela egiten ditu modu informal batean. Eta egoera desberdinetan ikusi ditzakegu ama alabak. Nakaitxura, dagoela egina, transmititzen dit, dagoela egina munduko maitasun guztiarekin. Ez da nola esan, opari bat bezala izango balitzu bezala, eman dit sentsazio hori goxua zen, irudiak, behaien arteko konplizitatea, gustatu zait. Bai, interesgarria dirudi, eta trailerra entzun dugu, baina egian etzen oso ondo entzuten, baina aipatzen du Jainek adibidez, uste dut laguna izan nintzela, eta ez ama
arduratsua, egian lagun baten itxura gehiago nuen, eta iruditu zait azkenean gaur aurkeztu ditugun pelikulen artean lotura egin dugula, ze bagenuen 30 urte betetzearen presioa, hemen 40 urteren presioa eta ama izatearen presio hori, Ziranorekin itxuraren gizarteak eta gure itxuraren arteko perfektu izateko presio hori. Krisis existentzial asko azken aldi. Asko. Normala iritze zait, pandemian doren gertatzen dena da, baina bai. Bueno, baina ze ona, jendeak krisi horiek hartu eta hortatik sorkuntza lanak ateratzea. Nik ez dut lortzen hori egitea. Bai, eta gainera potentzial handia erakutsi du Geisburrek dokumentala honekin. Beraz, etorkizuna daukiko du? Nik uste baiet, behintzat dokumental arlo honetan, bai. Izugarrizko arrakasta izan zuen, Kansen ere ana aurkeztu zen, eta nik enun aukera izan ikusteko, baina jendeari asko gustatu zitzaion. Eta ez dugu aipatu, baina puripurian dago Batman pelikula. Wow! Aipatu nahi non. Batez ere promozioa. Batman pelikularen promozioa. Ikusteko aukera izan duzu? Ez, eta... Ez. Asteburuan kanponen izan naiz eta aukera galduet ikusteko, baina gaur jungo naiz. Sentitzet John Lees, baina takatekla galdu egiko. Lasai? Batman ikusi behar dut. John Leesek esan du gaur takatekla zaila izango dela. Eta Gorkak esan du ez dezuela irabaziko ez idoiak, ez goiurik. Ara? Ez dakit nork, ez du esan nik irabaziko dut. Esan du ez dezuela irabaziko ez batak ez besteak. Bueno, idoiak ziurrezetz, Batman ikustera balin bada. Gauza importante gauzkatik. Oh! Sentitzet John Lees, baina... Bota du! De Batman da, eta ez dut galdu. Ez, John Leesek dio gozatu Batman. Ze nik argazkiak ikusi ditut, trailera idoiak erakutsi zigun duela hilabete batzuk, baina egun hauetan bai Robert Pattinson eta bai Zoe Kravitzen elkarrizketa pia bat ikusi ditut, eta ene bada, baina... Baina da izugarria, Da izugarria, horrelako bi pertsona juntatu, eta ez da nola esan, pelikula baino garrantzi gehiago ematen ari zailei behaiei. Nire ustez, nik saretan ikusten duten guztia da, behaien inguruan, hori, elkarrizketak, ze tandem ona osatzen duten, ez? Eta, wow. Eske, nik bai entzun dut, pelikula, Hollywoodek ohitu gaitu, pixkat pelikula asexuatuak ikustera. Bai. Eta badirudi hemen pixkat sensualitate gehiago dagoela. Eta pixkat zentzua izango luke, bi pertsonaiek promozionatzea elkarrekin. Hori kontutan izan da. Bi aktoren artean kimika izugarria dago, eta nik entzun diet beraiei duela urte asko ezagutu zutela elkar, eta badaukatela bintzat erlazioa, eta ustet hori nabari dela trailerran eta elkarrezketetan bintzat. Pelikula ez dut ikusi. Hori bai, ikusi dut txio bat zoragarria iruditu zaidana, jartzen zuena. Haze justizia poetikoa den, gizon heterosexualek hainbeste maite duten pertsonai bat, emakume heterosexualek hainbeste maite duten aktore batek egitea. Eta zorageri erruditu zait, ze nik Robert Pattinson maite dut daite. Badirudi agertu direla, gizonezko gatekeeperrak Robert Pattinsonekin. Claro. Claro. Orain esaten dute beti beraiena izan dela. Bai. Claro. Bai. Gauza bat, eta honekin lotuta, pixka bat lotuta bintzat, ikusi dut jarri direla modan, edo atera dituzela, agian superzarra dut nioen txenteatu naiz, baina pelikuletako kartelak, edo telesaietako kartelak, eta bar, gaur egun sareetarako egin dituzte mugimenduan. Hau da, bideo bat, esan nahi duzu. Bai, baina ez, kartela bera, eta bi aktoreak agertzen badira, imaginatu, kasu honetan, ez? Bi aktoreak agertzen badira, kartelean, gif antzeko bat osatzen dutela. Eta horien nun ikusi nik inoiz? Harry Potterreko Hogwartseko margolanak bezala? Mogitu iten hori da. Bueno, margolanak ez barkatu, egunkariko argazkiak. Bai, hori da. Pixka bat horrela. Ezakit, nik ikusi dut
pare bat pelikuletan nahi zorritzen zein, eta kurioso eritu zait, ze egia da, normala da, ez? Iruditzen zait. Normala da zer? Nola saretan ikus dezakezu mugimendua, kartel batekin, kartel baten esan nahia, asko potentziatu daiteke mugimenduarekin. Orduan, oso idea hona iruditu zait. Eta bazenekiten Netflixen zure gustuen arabera pelikulan agertzaizun kartela desberdina dela? Bai, esan zian norbaitek, baina nik enun sinistu. Romantzeak gustatzen bat zaizkizu, naizta izan akziozko filmat, agertuko zaizu argazkian. Bai, maitasun estenak. Justo horrelako estena. Bai. Ui. Claro. Horrekin kontuz, ze ikusi dut, eta ari gara hemen, ari galtzen pixka bat, baina interesgarria da, Ana de Armasa aktorea kubatar espainiarra dena uste dut, bera agertzen da pelikula bateko kartelean. Baina gero pelikulan uste dut 30 segundu, horrela besterik ez dela agertzen, eta bizalek zea jarri dute, salaketa jarri dute, esanez, hori, timo bat iruzurra dela, saltzen ari direna, gero ez da pelikulan agertzen dena, eta salaketa jarri dute, ezagit zeinen aurka, ezagit zuzentzariaren aurka, distribuitzaiaren aurka, baina ea zer gertatzen den, zea, ian zale horrek irabazi dezake. Eta Muerte en el Niloko trailerretik Armie Hammer desagertu zen. Upsi. Ui. Kontrako egoera. Hori da. Egia da. Eta hemen Jolinzek dio, asteburuan eztabaida izan dut. Erazunen jauna versus Harry Potter. Wow. Jon Liz. Nik oso argi daukat. Nik oso, hoxe esan behar nizun. Nik uste dut hemen... Julen... ez dakit. Eski bi historia oso desberdin dira. Ni bia gustatzen zaizko. Oso ondo, eta horrela utziko dugu agian. Horrela utziko dugu, bezala... Bake santua. Hori da, entzulak aserretu dingo zaizkigu. Eskerrik asko, Idoia, gozatu Batman. Eskerrik asko. Urrengo estelenean kontatuko diguzu ea zer moduz. Eta bitartean nik bideojokoren bat bilatuko dut zuri erakusteko. Agur. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ei, ez dugula ipatu zozketa? Egia da. Barkatu, zozketak. Astelena. Bi zozketa dauzkago. Entzuten ari zareten hau, Maite Larburu da. Eta guk zozketa daukagu, ze ostegunean 8 Maite Larburuk kontzertu eskainiko du kafe antzokian. Eta guk, zer dauzkagu? 2 sarrera bikoitzuentzat. Jon Lizek dio, zer irabazi behar dut oraingoan? Jon Liz, ez dakit parte hartu duzun, baino esan bezala 2 sarrera bikoitz irabazi ditzakezu. Espero dugu zuk ez irabaztea, ze irabazi zenituen aurrekoan beste 2, baina honek esan nahi duena da, bigarren kafeko zozketak benetakoak direla, ze Jon Lizek parte hartu zuen, saria irabazi zuen, eta joan zen kontzertura. Beraz, zuek ere parte hartu. Baina parte hartzeko, erronka txiki bat jarri dizuegu. Gure sareetan, gure Instagramen sartzen bazarete, ikusiko duzue storietan jarri dugula. Maite Larbururen azken bideoklipeko iruditxo bat, eta
Galdera. Zer jotzen du Carlos Tarontxerek Maiterekin? Aukerak dira kontrabaxua, saxofoia edo klarinete baxua. Zuek badakizu erantzuna? Bai. Ez esan, Uste dut, bentsa bai, konbentzimendu handiarekin esan du, baina uste dut, beha txikiaren punta jokatuko nuke. Badakidala. Ara? Amaiazuk? Julenek txibatu dit. Ara! Jo. Beraz, Amaia zozketan tokatze bat lima da, balio aldu. Zuek ezin duzu parte hartu. Baina Instagram faltxo bat sortzen badut. Bai, sortzen baldin baduzu guk ezin dugu jakin zuzarela eta... Claro. Baina ez zintzoa naiz, ni zintzoa naiz. Beti gora! Abesti honetan Carlos Tarontxer ere badago, Badakizue, sartu gure Instagram storietan erantzun galdera eta idatzi sarrerak mezua, bidali mezu bat, sarrerak hitza esanez, eta horrela jakingo dugu, benetan joan nahi dezuela, ze batzuetan gertatzen zaigu, jende askok parte hartzen duela gure inkestetan, baina gero ezin du lanagatik, ikasketengatik, urruti dagoelako dena dela, ez dakit, aitzakiaren bat topatzen du jendeak, aitzaki ez dut esango, baina arrazoien bat bai, ez joateko beraz, ostegunean 8 kafe antzokira gerturatu nahi balin baduzu Maite Larburu ikustera, erantzun galdera eta bidali sarrerak mezua. Eta momentuz, parte hartu duen 80%ak asmatu du erantzuna. Baina zozketak esan dugu eta beraz, bigarrena ere aurkeztu beharko dugu. Datorren ostiralean, 7:00 Imanol Lartzabal kulturetxean, Lugaritz kulturetxean, beste kontzertua dago. Vicente Martinezen kontzertua pasaden astean, izan genuen hemen gure bigarren kafeko laborategian Vicente Martinez, eta kontatzen aritu zen, kontzertu honen nondik norakoak, eta hau bete hortz utzi gintuen, ze guk ere joan nahi dugu, eta pentsatzen dugu, zuek ere joan nahi duzuela, beraz, beste 2 sarrera bikoitz ditugu kontzertu hontarako. Prozesua, errepikatu egin beharko duzu, sartu gure sareetan, gure Instagram kontuan, storietan, eta hortxe ikusiko duzu galderatxo bat. Zein talderen abesti egin ondu du Vicentek azken disko hau? Eta aukerak dira, Ruper Ordorika, Oskorri edo Igelaren banda. Guk pista gehiago ezin ditugu eman, beraz, zoazte gure sareetara, asmatzera, hoi pixka ditxusia da, baina uzten didazu sekretu bat esaten? Hola, gure entzuleen sekretu bat kontatzen. Oda. Jon Lizek ez du galdera asmatu. Badakizue, parte hartu, ze Maite Larburu eta Vicente Martinezen kontzertuetarako, kontzertu bakoitzarentzat 2 sarrera bikoitz irabazi ditzakezue. Eta bide batez, jarraitu bigarren kafea sareetan.
gertatzen da, Jon Liz ari da txatean gaizki esaka. Ui? Ea salaketa jarri barko duen, eta bere datuak horrela zabaltzen ibiltzea. Ui, Jon Liz pikatu da. Bai, esan izan banu, Jon Lizek galdera ondo erantzun du, etzen hau gertatuko. Bueno, Jon Liz, disfrutatu musikarekin. Korrikak eta naiz irratiak egineko akordioari esker, 22. korrikako petoa naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun bannerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpideduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin. Keep calm and bigarren kafea. Eta gu, bagoaz aurrera proposamen gehiagorekin. Zuen agendak betetzen saiatzen ari gara, eta uste dut arrakasta izaten ari garela. Ba, bai. Zer aurkeztu behar dugu orain? Aurkeztu behar dugu, hilabete osoko agenda nahi badugu betetzeko plana. Izan ere, gaur hasiko da Loraldia Festivalaren 8. edizioa. Bilbon, gaurtik eta martxoaren 27 arte, euskal kultura izango da eundaka pertsona elkartuko dituena. Guztira, 26 ikuskizun, 110 sortzaile baino gehiago, Bilboko 14 gune, euskara eta kultur disiplina askoren arteko sarea. Euskal Herriko sortzaileentzat erreferentzia da Loraldia, edozein disiplinetako artistei lekua egiten die Loraldia elkarteak 2014 urtetik, eta sortzaileen artean harremanak eta sareak eraikitzen, edota disiplina desberdinetan aritzeko bultzadatxoa ematen laguntzen du festival honek. Lorez betetako lorategia dela esan genezake, baina ez, udaberriarekin beti sortzen da loraldi berri bat, eta hori azpimarratu nahi izan dute antolatzaileek beti jaiotzen direla lore berriak, eta horregatik aurten leku berezia egingo diete sortzaile gazteei. Antzerkia, literatura, musika, bertsoak, poesiak eta beste hainbat gauza denetarik ikusteko eta gozatzeko aukera izango dugu Loraldian. Baina guk kontatu beharrean, Amaia Ozerin Ladrero, Loraldia Festivaleko komunikazio arduraduna gonbidatu dugu gurera, berak dena konta diezagun. Ongi etorri, Amaia, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Hortxe, oso entzute zaitugu. Beraz. Bueno, aipatu dudan bezala, aurten azpimarratu edo esfortzu berezia egin duzue gaztei espazioak eta laguntzak emateko aurten. Bai, Loraldia beti saiatzen da gazteen sormena eta gazteei zuzendutako ekintzak proposatzen, baina aurten dinosun moduan programa berezia ondu dugu eta egun oso batean zehar gazte sortzaileak izango dira protagonistak eta publiko gaztea izango da hartzaile nagusia edo, ez? Eta Loraldia terminalean deitu diogun horretan, la terminal espazioen Zorrotxaurreko Irlan, eukiko dugu egun osoko programazioa, hasiko gara goizean grafiti eta beatbox tailerrekin, eta horren ondoren egingo dugu Euskal Herriko beatbox txapelketaren 5. edizioa,
Eta jarraian, arratsaldeko zatian, teatroa izango dugu, dantza izango dugu, musika izango dugu, eta bukatuko dugu gaba dantzan, DJ baten laguntzarekin. Beraz, egun horretako agenda, bete-betea. Bai, goiz-goizetik hasiko gara eta gaber arte. Bai. Loraldiak jada Euskal Herriko sortzaileak, erreferente diren hoiek eta gaztetxoak elkartu nahi ditu. Eta aurten hautsi zen Anfora, Lelopean abiatuko da festivala. Ruper Ordorikaren lehen diskaura hautsi da Anfora, berreskuratuz. Nolatan, ez, gaztei benetan esfortzu bat eta hori egun osoko programazio bat sortuta. Nolatan batean duela 40 urteko diska bat berreskuratzea? Bueno, dinosun bezala, duela 2 urte hautsi da Anforaren 40. urte hurrena bete zan, eta berez disko horrek estanda bat suposatu zuen euskal kulturgintzan, ez? Orduan Ruperreri proposatu genion, 40. urte hori loraldian ospatzea eta nolabait berreskuratzea ispiritu hori. Bat egiten dugulako bete-betean ispiritu horrekin. Baina pandemia etorri zitzaigun gainean, ezin izan genuen antolatu, eta aurten ikusi dugu aukera bazegoela, baliabide guztiak eta baldintza guztiak, aproposak ziren, ospakizun hori benetan egiteko, ez usteko kajoi batean gordeta, ideia, eta, izan ere, atzo hasi zen hautsi da Anforaren bira Senperen, korrika kulturalaren programazioaren baitan doalako, eta ostiralean daukagu Bilbon, eta izan ere, primizia moduan esan behar dizuet, sarrera guztiak agortu egin direla. Euskalduneko aretoa bete-beteta izango dugu, orduan oso pozik gaude. Bai. Normal, baina zepena norbaitek ez baditu sarrerak izan hartu, aurretik? Bai. Ezingo ditu, lortu. Hala ere, sarrera guztiak agortzea da zoragarria, eta hau merezidu. Bai, garai hauetan gainera, oraindik jendea nabaritzen dela badela beldurrapur bat, batiz ere adineko publikoak, ez? Ez daudela oso ziur ia ekintza presentzialekin hasteko unea den, edo areto barruetan seguru egongo diren, guk hemendik animatu nahi ditugu, azkenean kulturak ere laguntzen digu. Beste izan ditugun garai, eta geratzen zaizkiguna, garai laitz horiek apur bat alde batera utzi eta etorkizunera begira jartzen baita ere, ezta? Bai, egia esan baina, zuk esan duzun bezala ez, hala ere jendea ondo erantzuten ari da, eta poliki bagoaz beldurroiek kentzen, eta, argi utzi behar duguna da, kultura beti izan dela segurua. Beti. Eta beti izan dela onuragarria. Beraz, hau da berri ona, eskerrik asko Amaia, guri deprimizia gogotatik, gu asko pozten gara. Eta zuk esan dezun bezala, Ruper izango da, loraldian, baina hala ere aurtengo programazioa, lehen aipatu dezu ere gaztei zuzendutako egun bat egongo dela, baina guztira 26 ikuskizun izango dira Bilboko 14 ezberdinetan, gero aipatuko ditugu batzuk, baina, suposatzen dut horrelako programazio bat osatzea lan neketsua izango dela, edo behintzat, erreza ez? Ez da erreza, ez da erreza, batez ere loraldiak ez duelako bakarrik ikuskizunak nolabait biran daudenak hartu eta horiek programatzen, ezta? Guk produzio propio pila bat egiten ditugu, edizioz edizio, eta gainera sortzaileak nolabait ere zirikatu egiten ditugu eta aktibatu egiten ditugu. Eta orduan proposatzen diegu, beste mundu batera eramaten ditugu eta disiplina, uztarketa lantzea, inoiz lan egin izan ez duten beste sortzaile batzuekin elkarrekin zerbait berri sortzea, gure referenteak errespetu handiz eta daukaten esan nahiarekin, ez, gure kulturarekiko horiek hartu eta gaur eguneko begirada batez berrinterpretatzeko nolabait proposamen hori bota ere, ez da,
eta horretarako denbora asko behar da. Izan ere, pues, adibidez, une honetan, bagaude 2024ko edizioko programazioa sortzen. Aipatu dituzu, aipatu duzu ez, zirikatzea gustatzen zaizuela, adibidez, hoien adibideetako bat izan daiteke, Lierreko Lider Nando Itziar Ugarte eta Maili Hoien art elkartzea, Maialen Arzaiusekin batera, Bozak izeneko solasaldi bat musikarekin uztartuta, eta horrelako gauzak ikusten ditugu guk loraldian, edo ikus ditzakegu loraldian, aurtengo agendan horrelako ikuskizun dexente daude. Programazioa loraldiako webgunean daukazuen, baduzue, PDF-an deskargagarria. Baina, suposatzen dut, prozesu guzti hauek, esan nahi dut, ikuskizun propio horiek edo hainbeste disiplina elkartzen ditu horiek, suposatzen dut izango direla nahiko politak jaiotzen ikusten, baina artista bakoitzak edo sortzaile bakoitzak ere zuei emango dizuela, ez? Eskerrona edo behaien konfort zona horretatik atera eta gauza berriak probatzeagatik, zein da behaien, jada baduzu esperientzia desente, zein da behaien feedbacka edo orokorrean zein izaten da? Oso ona, oso jarrera onarekin hartzen dituzte proposamenak, batzuk desiatzen daude eta deitzen diegunean esaten du, bazen garaia niri loraldiak deitzea eta horrelako zera, erronka bat proposatzea. Eta, urte hauetan, dudarik gabe, aukera izatea, oholtza baten gainean igotzea, beraientzat izan da kriston privilegioa eta kriston aukera, eta gero, loraldian bitxikeri horietan edo programazio edo ekintza berezi horietan aukera izatea sortu ahal izateko oso ondo hartzen dute orokorrean, beraientzat, beraien buruarentzat ere erronkak izaten dira batzutan, eta gero oso eskertuta datoz, hori, beste mundu batera joan direlako, beste unibertso bat esploratu dutelako, eta arrez geroztik inkluso beraien programazioan edo beraien proposamenen aukeretan sartzen da loraldirako prestatu zuten ura, ez? Gauza batzuk prestatzen dira loraldirako eta batzuk loraldian ikusten dira eta ez dago beste aukerarik horrelako ekintza bete-betean eskaini genuen moduan berriro emateko. Eta sortzaile batzuek sartu izan dute beraien katalogoan edo eta lortu izan dute beste herri batzuetara eramatea. Ze ona, baina horrek ere berezia egiten du loraldia, ez? Bertarako sortzen direla eta bagian ezingo ditugula beste inoiz ikusi. Uste dut, asma edo susuma dezakedala zer erantzungo didazun horrengo galderari. Baina, pandemia bat izan dugu tarteko eta lan handiko proiektua da festivala, baina, eta suposatzen dut, edizio bakoitza izan dela berezia, baina zer esango zenuke duela edizio honek hain berezia? Dudarik gabe aforoak berreskuratzen ditugula eta nolabait gure aurreko amestutako bizitza horretara itzultzen garela nolabait, ez? Ez bada osotasunean, maila handi batean bai, eta oso emozionatuta gaude horregatik, ez dugu loraldia eten, izan ere 2020ko pandemiak harrapatu gintuen bete-betean, bigarren egunean, festivalaren bigarren egunean, eta bertan bera utzi behar izan genuen, eta udazkenean egin genuen edizio laburtu bat, 2 asteko edizio bat. Iaz programazio osoa burutu ahal izan genuen, justu harrapatu genuen ere egoera nahiko ondo zegoen lehiotxo hori, eta naiz eta foro gutxiagorekin aurkeztu, bai egin ahal izan genuen programazio osoa arazorik gabe. Orduan hori izan zen ere oso ona, baina aurten, espero genuen ia egoera hobetzen zen eta berreskuratu ahal izango genuen egoera arruntago bat, baldu da, eta horrekin oso itxaropentsu eta oso emozionatuta.
esan bezala, programazioa eskuragarri daukazue, baina, bueno, jakin ezazue, badaudela ikuskizun horiek, dituzenak, adibidez, beatbox tailerra egingo dela, la terminal aretoan, lehen Amaiak esan duen moduan, martxoaren 6an, ordu batetan, eguerdiko ordu batetan izango da. Baina adibidez, David Zerrantzen argazki erakusketa, egongo da Bilboko metroko hainbat geltokitan ikusgai. Eta hori egongo da, 27 arte, hau da. Ez duzuela zertan gauza bat edo beste aukeratu behar izango, baizik eta baditu zuela egunak eta denbora denak aukeratzeko. Eta, bueno, aipatu duzulen ere, baina, bueno, ja hasi zarete 2024 begira, zuen 10. urte urrena izango delako. Ez dakit badaukazun zehose aurreratzerik, edo zein diren zuen asmoak, edo horrela beste primiziatxoren bat guretzat. Programazioari buruz ezin dugu ezer aurreratu, ze gauza nahikotxo ditugu labean, baina batzuk oraindik finanziazioaren bila gabiltza, beste batzuk produkzioan nola izan zitekeen asmatzen, beste batzuk hasia daukagu eta oraindik ez da estanda sortu, nondik sortuko den hasi hori, ez? Baina bai esan, 2010 urte urrena horri begira, Loraldia Kultura Elkarteak, festivalaz gain, badauka programa hezitzaile bat, Loraldia Eskola deitzen dioguna, eta ikastetxeetan egiten duguna programa ezberdinekin ikasturtean zehar, eta beste alor batzuk zabaldu ditugu. Badugu ere beste hildo bat dala produkzioak sortzearena, baina aurten adibidez, terminalarekin batera, estreinekoz egingo dugu udako egonaldi bat gazte sortzaileentzat. Bi txanda egingo ditugu eta astebetez egongo dira Lekitxoko aterpetxean, 6 egunetan, taldeka, gazteak, sortzaile izan nahi dutenak, alor ezberdinetakoak, eta eskainiko diegu formazioa eta esperientzia eskuratu izatea, etorriko dira badibidez, disiplina ezberdinetako sortzaile konsagratuak etorriko dira, baina Utelorrieta bat, Jokin Oregi bat, Teatro Mailan, eta beraiek eskainiko dizkiete masterclass moduko batzuk, eta izango dute aukera beraiekin batera ere prestatzeko beraien sorkuntza propio bat egonaldiaren azken egunean eskainiko dena publikoaren aurrean Lekitxon. Orduan, hori bada gure beste berrikuntzetako bat, eta 10. urte urrenera begira nahi dugu sendotuta eta errotuta egotea eta aurrera egitea. Haze primizia, haze aukera. Laster zabalduko da izen ematea, datorren astean edo hurrengoan, eta oso posik proiektu honekin, bai. Amaia zuk izena eman dezakezu, baina Julen, gu biok ez. Sentitzen dut, baina jote banaiz zuen partez ere gozatuko dut. Pentsatuko dut, eta egongo nahi zadi, ean ez irekitzen den izen ematea, eta guzti hori, egongo nahi zadi. Eta aipatu duzu, badaudela proiektu batzuk, aurrera begirakoak, finantziazioaren arabera, eta horri pixka bat itxaroten ari zaretela. Baina, jendeak, ez badakizue, entzule maiteok, jendeak ere guk lagun dezakegu, eta horregatik Loraldiak badauka komunitate bat, Lorazainak osatzen duten komunitate bat dela Loraldia zaintzeko. Ez da, Amaia? Bai, gure babesle simbolikoak dira Lorazainak, babesa ematen digutenak eta auspoa ematen digutenak, doakoa da Lorazain bilakatzea, bakarrik izena hemen behar da webgunean eta doakoa da, eta guk nolabait babes hori eskertzeko antolatzen ditugu urtean zehar ekintza batzuk esklusiboak direnak beraientzako, eta baita ere Loraldia festivalaren baitan egun bat ezartzen dugu Lorazain eguna deitzen dioguna, ez? Eta egun horretako ekintza
esklusiboa da beraientzako bakarrik, lorazainentzat. Aurten egingo dugu garaiz 60 TM dantza eta literatura uztartzen duen ikuskizuna eskainiko dugu, Mugmous laborategiaren eskutik eta Alaia Martin egongo da holtzan, dantzariekin batera, eta martxoaren 24 izango da lorazain eguna. Eta horretaz gain, festivaleko sarrerak prezio merkeago batean izaten dituzte epe mugatu batean. Izan ere gaur gabean bukatzen da sarrerak ateratzeko, prezio horretan ateratzeko epe mugatu hori. Bai. Beraz, eta lorazain batek egiten duena da, Amaiak esan duen bezala, babestu modu simbolikoan, ezagutaraztea, ahoz-aho, azkenian, horrela ezagutzen baitira gauza gehienak. Beraz, bai, oso polita da, gainera, lorazain sutsuak direnak, 11 ekintzetara datoz edizio bakoitzeko. Eta gainera, etortzen dira eta esaten digute, bueno, honetara eta honetara ja sarrera badaukat, eta martxoko agenda okupatuta daukat loraldiarekin. Eta ekintza bukatzen denean, emanaldiak bukatzen direnean, etortzen dira, eta ematen digute beraien iritzia, komentatzen digute, zer gustatu zaien gehien, zer ez, nola sentitu diren, ideiak botatzen dituzte, orduan, hori oso prozesu polita da bere baitan, azkenean guk festivala publikoarentzako antolatzen dugu, eta oso polita da hori ikustea, eta ikustea beraiek ere gainera, beraien artean, gurekiko, baina baita ere beraien artean, esaten dutela, lagunen arteko hitzordua, badakigu loraldira etortzeko elkartuko garela lagunok, ez dakizein egunetan eta ez dakizein egunetan. Eta hori ederra da. Ze ona, ze polita. Horixe, guk ere gonbitea luzatuko diogu gure entzulei loraldira gerturatzeko, sarrerak areto ezberdinen lehiategietan lor ditzakezue, webgunean, beraien webguneetan ere, noski loraldiaren webgunean erosialko dira, eta besterik gabe programazio benetan oparoa dago, denetarik dago, eta eskerrik asko, Amaia gaur gure gana gerturatzeagatik, telematikoki bada ere, baina mila esker, ez dakit zuk zeo gehiago esan nahiko dezun, zeo astu dugun, edo... Nik gauzatxo bat abipatu behar dizut, Amaia. Bota goiurit. Saiatu martxoaren 21 nire ordezko bat topatzen, ze loraldian ikusi dut hili, dagoela Uxual Berdi eta Araiz Mesantzek sortu duten liburu ilustratuaren aurkezpena, eriotza du izpide, eta oso interesgarri iruditu zait, eta martxoaren 21 arratsaldeko 7:00, Bilbora iristeko, gainera Usuek aurkezpen oso polita prestatu du egun horretarako. Bueno, saiatuko gea. Ea ordezkoren bat topatzen duzen, ze ni loraldira joan nahi dut. Amaia, mila esker, mila esker gure gana etortzegatik, mila esker egiten duzuen lanagatik, eta euskal kulturari ematen diozuten espazio eta bultzadatxoaren gatik. Beraz, jarraitu horrela lanean, eta elkartuko gara beste batean egiten dituzuen gauza guztietaz hitz egiteko. Zuei, mila esker. Mila esker, agur Amaia. Agur. Eta guri ere iritsi zaigu agur esateko ordua. Bai. Ez dakizu ze pozik nagon, ze dagoeneko urteko hilabete hontan, arratsaldeko 6:00 iristen dira, ia 6:00 dira, eta estudiotik ateratzen garenean... Ez dago iuna. Argia dago eta aspaldi ez dela gertatu. Ze beti gertatzen zaigu, saioa amaitzen dugu, eta atetik ateratzen gara, eta gaua da. Eta gaua gustatzen zaigu, badakizu pixkat bihurria bagarela, baina arratsaldeko 6:00 lanetik atera eta argirik ez ikustea, baina gaur bai, zari naiz hemen lehiotik eta zuek ere ikusiko duzu hemen Julenen atzean, argia dago. Beraz, gu bagoaz astelena zukutzera, ze esan dizuegu gaur astelenak igande berriak direla. Eta zuek ere aprobetxatu asteleneko arratsaldea eta gaua eta bihar berriro hitzordua daukago. Arratsaldeko 4:00 hemen, Amaia zugutzara hemen egongo. Ni biharrez, baina datorren astelenean bai. Baina Julen zu bai. Bihar bai. Zu bihar.
Errepikatu egingo du mutilak. Ea ez den astelen kutsuko aste arte izaten, Arrazoi. Eta hausnarketa horrekin utziko zaituztegu. Doana munduaren kontrakarrean, imaginatu zaitut arnaskantuka, nire gorputz gainean erdikatuka, hasta muka jarraitu dut atzaparka, inoiz baino ederrago zaude dardarka. Gaur tristura darizu, desegonkor mine ematen badizu, ez egon gaua hor baitzen, ez dakizi urlen den edo orain zen. Ilunai laiotza izango zerik, heldu banizu eta heldu bazenik. Heldu banizu eta heldu bazenik. Keep calm and bigarren kafea.